Kaixo guztioi, saio honetan eta hurrengo saiotan SketchUp izena duen aplikazio bat erabiltzen ikasiko dugu edo behintzat oinarrizko ariketa batzuk egingo ditugu. Honen helburua da, gehien bat hirudimentsioko irudigintzan sartzea, oinarrizko sarrera bat edukitzea. SketchUp aplikazioa berez Google Maps eta Google Earth aplikazioentzako sortutako aplikazioa da, egindako gehigarri bada, eta bere helburua da, Google Map eta Google Earthen arkitekturak gehitzea, bertan txertatzea. Gertatzen da, erabilera errazeko izanik, arrakasta handiko programa bat izan duela, eta beste hainbat eginkizunetan ere erabiltzen dela. Hainbat bersio daude, baino urtez urtea saltzen da bersio berriren bat, baino badago SketchUp Pro bersio bat, eta badago SketchUp Make bersio bat, Make bersioa doainekoa da, eta oinarrizko elementu gehienak baditu. Eta bersio batean bestean hasierako leiho azalduko zaigu. Ikusi hemen baditugula hainbat gauza, baina hori interesan zaiguna template edo plantilla jartzen duen hau begiratzea da. Nagusiki hemen sarrerako honetan, zer unitate mota aukeratuko dugun hainbat plantilla daude horretarako. Badaude, Europan erabiltzen ditugun metroak, milimetroak, zentimetroak, logiko nago egitako ere bat aukeratzea da. Nik azotan milimetroak aukeratuko ditut, eta asteari emango diot. Azaldugu zaigun lehioa, hau edo bersioen arabera oso antzekoren bat izan daiteke. Orduan, ikusi, badukagula goiko barra bat, hainbat tresnekin, alboko bat, eta goian baditugula ere, goikoak izaten diren menu gehigarri horiek. Oinarrizko tresna dira hemen azaltzen zaizkigunak, baino, hau aukeratu beharrean, igual interesen zaigu tresna, aukera zabalago bat edukitzea. Horretarako, ikusi, toolbars edo tresnak, eta tresna multzo luzea aukeratzen baldin badugu hemen, ikusten duzu hemen azaldu zaigula ja, beste barra bat, aukera gehiagorekin. Nik aholkatzen dizut hau erekita edukitzea. Honekin lan egitea beti. Baude gehigarri batzuk ere, gure beharren arabera ikusten duzu. Gehiago ere aukeratu ditzakegula. Baina ez dira hainbeste erabiltzen direnak, edo bintzat oinarrizkoak, edo gehien erabiliko ditugunak hementxe ditugu. Bale, lan egiteko tokia hau da, hemen ikusten dugu nago. Azalduko zaigu hasieran beti, gizaki baten irudia, bersioen arabera, beti figuratxo aldatzen dute, eta balio honek gehien bat erreferentzi bezala gu egiten ari garen horren neurriak zen izango diren jakiteko, ez dauka beste erabilpenik, pixka konparatzeko modu bezala. Normalean, utzi dezakegu hor, baina hautatu eta ezabatu ere egin dezakegu. Bai hemen ikusten dugula, azaltzen zaizkigula gida batzuk, ardatz aksonometriko batzuk. Gorria, berde, urdina, 3 norabide nagusiak, zabalera, sakonera eta altueraren norabideak izango dirakenak. Eta balioko digutenak, pieza espazioan kokatu alizateko, norabide horietan. Bale, igual erabilgarri izan daiteken aukeraren bat izango litzake, xaguaren gurpila biratzen baldin badugu, konturatzen gera gerturatu edo urrundu egiten garela. Hemengo zoomaren aukera horiek izango lirake, baina gurpilarekin egitea, errazago gertatzen da. Era berean, xaguaren gurpilari klik egin eta arrastak eramaten baldin badugu, ikusten dugu ere orbitatu egiten dugula, biratu egiten dugula, ikusten duzu gure kameraren ikuspuntua aldatu egiten dugula. Aukera horiek ezagutzea oso erabilgarria da. Noski, beti daude ere lasterbideak, konturatzen baldin orbitatzeko O-tek eraman dezakegu, edo H, edo Z, edo
hainbat tresnek beti edukiko dituzte beren lineak egiteko L, arkuak egiteko A, bueno, beti egongo da laster bideten bat lagunduko diguna hainbat gauza egiten. Vale, hasiko gara oinarrizko forma bat eginez, nik uste hori izango da honena. Konturatzen gara ja kursorea ardatzetako batea gerturatzen dugunean nolabait imantatuak daudela. Ardatz honetara gerturatzen dugunean, edo honetara, edo hasierako puntu horretara. Kasu honetan, klik egin, arrastaka eraman, eta ikusten dugu ja, lauki bat egin dugula, rektangulo bat egin dugula. Bai, hortxe dago. Forma laua da, ez dauka volumenik. Vale, ez da gizen aurritako egin dudan, egia esan. Usi, aukeratu dut, eta ezabatu egingo dut. Berriz egingo dut, klik egin hasiera honetan, ikusi eskubiko aldean, bekaldean, neurri batzuk azaltzen zaizkigula. Kasu honetan 2000 bider 3000, bueno, gehiago. Kasu honetan ez dira neurri zehatzak, atera direnak. Orduan, nik momentu honetan, beste ezer egin gabe, beste klikik egin gabe 2000 punto koma eta 3000 jartzen baldin badut, eta enterrari ematen badiot ikusiko duzuen nola dimensio horietara egoitzen den. Hori egin behar da, lauki egin eta berehala. Nik aldatzen baldin badut, beste edozein gauza egiten baldin badut, bai, beste gauza bat egin, ja ezingo nuke editatu hasierak hori. Vale, orduan momentuan egin beharko zerbait da. Vale, orduan osatu dugu lauki zuzen bat, lurrean kokatuta egongo litzakena. Eta 2000 bider 3000ko neurria dituena. Ikusi, nik kasu honetan hautatu dezakedala eta klik egin da, eta klik egiten da momentuan puntotxo batzuk azaltzen direla. Horrek esan dugu, hautatu egongo litzakela, orain ez eta orain bai. Vale, alare hau forma laua da, ez dauka volumenik. Hori volumen emateko, maiz erabiltzen da tresna hau, bultzatzearen tresna. Nik hautatu dago momentuan, tresna hau aukeratu eta arrastaka klik egin eta arrastaka eramaten baldin badut ikusten duzu ja volumena sortu du gala. Konturatzen zarete. 1313 ditu, milimetro altueran. Nik orain 2000 jarriko baldin manio, eta enterrari ematen badiot, berak egokitzen dit neurri horretara. Hori ere momentuan egin beharreko zerbait da. Gero ezingo nuke editatu. Beraz sortu dugu ja lehenengo volumena, prisma bat. Eta konprobatzeko benetan neurri hori dituela, egingo dugun izango da kotatu. Hemen txere daukagu dimension jartzen duen tresna hau. Guzi, klik, eta arrastak eramaten baldin badut, akotatu egiten dit, esan ditzen neurri dituen. Kasu honetan 3000 milimetroko neurri bat, sakonera badauka, 2000ko zabalera bat izan daitekena, eta 2000ko altuera bat. Orduan egingo dugun lehenengo ariketa, bauxera, prisma da sortu, dimensio dituena. 3000, 2000 eta 2000. Eta egingo duzuna akotatu, benetan konprobatzeko neurri horiek dituela, zehazki. Eta besterik ez.